Historia aldizkariak aurten ba mende urrena bete duela eta hori ospatzen ari dela urte osoan zehar eta horregatik ba guk ere gure ekarpen txikia egin nahi izan dugu eta nahi. Antolatu dugu saio hau ba Argiako protagonistekin ere. Eta nola eta hasi zinen hor lanean nola izan zenuen Argiaren berri zergatik sartu zinen? Euskaraz idazten zuenez eta euskal kulturari buruz garai hartan kezka handia nuenez eta literatura ere irakurtzen nuenez eta filologia ikasten ari nintzenez egoki iritu zitzaidan halako aldizkari batean laguntzea. Azken batean ni laguntzera sartu behin nintzen. 1976ko hasieran News Magazine formatu hartu zuen Zeruko Argiak ordura arte hori periodiko formakoa zan, ezta? Eta ja kazetaritza modernoaren aldeko apustua hartu zuen, ez? Hemengo alprojaskok ez bezala 1975ean Zeruko Argiak formatu aldatu zuenean ibili ginen Azpeitian larumat arratsaldetan etxez etxe korrila bat arpidedun bila. Bira. Ta orduan txe egin nuen etxeko Zeruko Argia. Argia horregatik irakurtzen dut. Hori ba zerbait interesgarria kontatzen didan jendearen berri izateko. Hemen esaten ari gara, etengabe, ba, berritzailea, ausarta, ekarpen ikaragarriak egin dizkion euskal kazetaritzari urteetan zehar. Eta enpresaren aldetikan, enpresa ereduaren aldetikan ere, ba, ezaguarri batzuk oso interesgarria ditu Argiak, ez da? Bai, nik beti esaten dut dala leku bat lanea gustora joateko. Eta hau, bueno, askotan ere hori entzuten duzulako, ez? Zergatik argita duzu da, edo zergatik egin duzu da horrela, bueno. Egia, badela, edabide berezi bat, ez? Gure testu inguruan, eta uste dut behar zuela egiteko manera hoien azalpen bat ere, ba, nolabait, gutxi gora bera teorizatua edo eduki hori izango da, gutxi gora liburu hori.